Arrasate rugbi taldia, osasuntxu dauela, hori jakinekoa da, 50 urte bete berri ditu, eta guk uste gebenian ezin zituztela gauza berri gehiagoin, ara, hemen atzeko talde hau sortu daue, amak dia, jokalarixen amak, eta hasi dia lehiatzen, Belena Aranbarri, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zu zeu zara talde honen sortzailea. Zuzendaritzako kidea, jokalari baten ama, jokalari baten emaztia, ezin errugbixari ezetzik esan. Claro. Hor sortu zen, ez? Direktiba bai zuzendaritzan horrela sartu nintzen jentia behar zalako, eta horren beste ordu entrenamentutan 3 seme martxan eukinda, zeo zerrein bartzan, eta sartu ginen proiektu horretan pixkanaka, soiaz gehiago ezagutzen, eta hor sortu zen inklusiboena. Inklusiboakin batera, gaur egun gure entrenatzailea eta Julen Barrutiak esan zidaten beste mugimendu bat sortzen ari zala aman inguruan, eta hor geratu jaten, run. Eta martxotik aurrera, beste gaztediko amakin elkartu ondoren eta eurak horren ondo saldu ostian, martxan hasi egitzen, eta hor gabitz. Eta Samurra da, derrepente, mugimendua dau, Mater Series txapelketia, txapelketia edo, rugbi soziala. Hori da, rugbi soziala. Hor ez da txapelketa bat, orduan. Ez dago klasifikazin horik, bai topaketak egiten ditugunean, bai daoz postuak eta guzti hori, baina ez dugu lehiatzen postu bategatik. Baizik eta danak elkartzeko, danak ezagutzeko, danak daukagu gure semiak mundu honetan, eta izan zen errugbiak gehiago ezagutzeko. Eta da rugbi soziala, elkartu, jokatu, ze gure partiduak oso motxak izaten dira, bai lehenengoko zatixe da 10 minututakoa, gero 5 minutu eta gero beste 10 minutu, eta gero ja da 3. denbora luze bat, eta txatxara, guri txatxaran ekia asko guztu da jakula. Baina zuk botatzen dozunean aukera hau, aman edo amen talde bat sortziana, erantzuna, begibistakoa da, baina bateren batek aurpegi, arraroen batekin begiratu sortzun, amaren batek? Bai, lehenengoko gauzi esaten da bezala, lehenengoko traba da, adin honetan, benetan, zoratut ezauz, apurtu egin bargara. Bueno, guazen probatzera, ez? Ez dugu horren besteko talka fuerterik egingo, ez dugu horrelako zerarik egingo. Batzutan entrenatzailea gogor jartzen da eta bai iken dozko apurtxoa gogor, baina norbera jartzen dau bere neurrixin hor arte dan, norberak ezagutzen dau bere gorputzan non dauen. Eta bai konturatu gare, hemendik urteden garenian askoz be posizio gauzela. Askoz be, bastakit, bizitzari beste modu baten begiteratzen duzuela. Ze ez da, eske, zelan ama naizen, ama naiz eta zer, ez? Eta nire bai, egin aldot. Nire neurri zen, baina egin aldot. Eta gero eta ama gehiago, da bizartzen. 35 urtetik gorakua, hori bai, hori da baldintza bakarra. Bai, ama izetia nik uste dut dela zela baiten jartzia, ez? Imagina, baiaran badagoela non horreztan ama, baina 35 urte gorako edala eta gure dauela probatu. Inolako problema barik etorri alda gure entrenamentutara. Ez da izela inor geratu, hau probatu barik. Ez da izela traba izen, eske ni seguramente ezin izangot. Ez, dana dauko kabida. Handize, txikinek, izenak, torpiek, harinak, dana dauko bati ezabalik. Eta gainera danok esan dozkue, behin probau eskero, bai. Egantxo egiten dagoela. Asko, terapeutikoa da, danak esaten dugu gauza berdinak. Guretako hartzen ditugu astian zehar entrenamentu bakarra daukau 2 ordutxo. Laga gauza guztiziek etxien, eta zato, zure erropa jazta dituzu, zure zapatiatxoak, eta hemen daukotzu zuretako kikata. Eta hau guai, ez daukotzu hemen entzun beharri, ama lagundu, ez, gu gauz guretzako. Orduan da oso terapeutikoa. Amaiak semia dako rugbixan, hasi berri, berabe, eta semian bidea jarraituz, berabe taldeko kide Amaia Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zergatik, zertara, talde ondako kide izatea? Hasiera baten, gure semia sartu zanean, rugbixa ez ezaguna etxean, eta aukera sortu zanean, pixkat ulertze aldera. Gure semien partiduak ulertu, ikusle moduan, kasu ibitxeko moduan. Eta gero, amataldia sortu zanean, ikusten da ze ambiente dauen, eta aitzaki moduan, norberandako denbora pixkat hartu, jende desberdina ezagutu, eta hoxe, esperientzia berrixa bizi. Oinartekoak merez izan dago. Oinartekoa momentuz bai, eta espero dugu alaxe jarraitzea. Hasi gara eta ez dauku bukateko asmorik, oseak. Eta Irati gauza bera, semiaren arrimuan berabe aman taldeko kide, Irati Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Zeratik?
erabaki zeben baietz? Ordua bazala? Sekula olako kirol talde baten egon baik, baina, ni beti kirola itxendo, mendixe, korrika gure dela, eta semian aitzakipian, semia udazkenin hasi zen rugbi taldia, Supamarren, eta, hortzen udaberrixakin amatxuen taldia sortzen zala, eta, lehenik eta alde batero utzi nauen, eta pixkat, arrasteko rugbi taldia daukona politxe da, dauen girua oso politxe dela. Naiz eta berrixe izen, erakartzen zaitu ikeragarri. Orduan, batekin berriketan hasi, bestiakin berriketan hasi, azken izan ez ez. Eta, etortzen hasi nintzen entrenamentutara, eta holaxen, eta gustora, eta ikasten. Ixo dutzu gainera eraberian, rugbixan arauak ikasi, kirola bera ulertu, nahiz eta zuena ez dan konpetizioa. Ez, guria printzipioz da, gure semiekin bartu eman handixo eukitzeko, ulertzeko beraiek bezitzen dauen, hori aitzakitzat, baku kirola itzen dugu, hemen amatxuen talde bat eukitxia, enpoderau behitzen dago, emakume moruen giro hortan, semiak, seme alabak betorri aldie gurekin, azkenin kontziliazio hortan gurekin entrenatzera, eta ikasi zenik rugbiataz ez nekixen ez ebez, ez arrez. Orduan, ontsen ikasten, baina hoxe, zuk esan duzuna, zantikon kompetiziorako ez gaur. Unai Zuinaga, hau da, pazientzia ondixadakon entrenadoria Unai Atzaldeon. Atzaldeon, bai. Hemen taldian entrenatzailea, proposamena heldu zatzunian, zelan hartu zeben? Proposamena heldu baino, uste dut ni eskaini nintzela bai. Gero euren aukeria zen, ni aukeratzea beste norbait aukeratzea. Baina, azkenean ama guzti hauek ezagutze ditut, ze euren seme alaben hogeixenen entrenatzailea izan dagoanaz, eta azkenean topaketa, ez topaketa kiston erlazio nioan jau, eta ni bai ona pixka terapia bezala barre batzuk botatzera etortzen naz, eta gustora, oso gustora. Baina berezia da, ez da? De repente, 35 urtetik orako emakume talde bat bildu da, batzuk sekula kirola inbarik, baina hor da bitz, fin-fin. Bai, fin-fin. Osea, dauke kriston meritua, gainera, unas burrutas. Osea, ni firmako nahen papel bat esaten nien azela ditzen kargu euren txoke guztietaz eta euren lezino posibleetaz, baina eurak berotzen die eta eurak gure dabe geixau, kontaktu geixau, osea, da brutalak, ez du meritu dauki. Eta ni horren parte izatea bai, super eskertuta. Zuzen jokalari zara, ez dago zer ikusirik alde batetik mutilen errugbixa eta neskenak, ez amak dialako baizik eta oroar, ez? Bai, azkenean gorputzkeran be bai, estereotipo hori dago bai, ez? Justo mutilak be gorputzkera ondixau ez dakit ukitzen da errugbixan be bai, gainera matxaketan gara gimnazioan, neskak bai matxaketan di gimnazioan, baina azkenean, ez dakit. Batez ben ikustu dut gorputzkeran eta gero baitxabe pixkat erritmo aldera be bai, pixkat mutilen rugbixak erritmo pixkat gehiago dauko, neskena baina nesken rugbixa be bai, oin gainera Espainia mailan be topera dabiz eta... Baina arauak berdinak dira. Bai. Guztiz berdinak. Arauak, movimentuak... Guztiz berdinak, bai. Osea, hori dana berdina. Berdin da, 35 urte euki, edo 40 edo 20. Bai, 35 urteko talde baten, bai, egoten da... Ez dakit zelan esan, igual pixkat zuabi hau joaten, nesken rugbixan, osea, 35 urtetik berako rugbixan, azkenean horrek topera doiaz, berdin jaki zein egon aurrian, zein ez, baina hemen aurkitzu zeinke, 35 urteko ama bat edo 60 urteko ama bat. Orduan ez da berdina joatia 35 urteko baten kontra, ondikan kirol munduan barruan dauela ondikan, edo 60 urteko pertsona baten kontra, igual muskularki eta ez dakit, zurekin eta bai, ez dakit, arazo gehiago kiloikela.